indarra bihazte, batzuk antzineten lantzen eta zinok bihazten askotien. Bizket euskeriei buruz, eta bueno, abesten bat kontutaze itzeten. Eta bueno, ba, momentu arten arek botazun, ba, esaten honi, ba, euskeriei galdu indala eta itzeteko modu impersonal hori, nola galdu indala, nitxetik arten da lurrin galdu intzat, Hora gauze izte, hola hartatzen. Hortun, benetan euskeria batzia, kesu da, jendiek zeba uste hon, euskeri itzikia, ez? Hori izan, arrazoi txudi bat dao, o benetan atzedi, ba, aldaketa sozial eta politiko aldauten. Hau, bueno, ba, galdera erretorik honi izan txede, aurra jarratioz, ba, zen dizuza itzorde altuna, hau galak, hau tarra da. Ekonomian zientzetan da ezte lizentza duna, baino, apisketa apizizioz da, ba, gure historixe eta gure kulturien da ikertzari da. Ba, artikulo pila dira zai datzei jo, unda zertan barretik gura. Liburu batzuk duzten... Interneten eskeritaz eta literatua, interneten lehoi nabar deritzen blog horretan, badituzue bat orokorra, beste bat Bizkaia liburuz, eta beste bat Euskal Herria liburuz. Eta bueno, ba, nire ustez lehenko aste bukin batea, ba, nire ustez da etzole, ba, piskete borobildu gungo ikula, ba, euskerien inguruen, eta herri bezala, ba, ze historiak ere. Euskera da, ba, etzol, eta... Bizkaitarra naiz, eta batura zitzen dugu dut, baina, jode, gustatzen dut, gustatzen zaitako dut, Horreinka, ba, apur dut ezako, pizka bat, gero, alegin duko naiz, entu batzen izenean, pizka ira zitzen egin dut dut, ba, batura asko, edo, etxe bat zartzen, baina, uste dut, edo dutuko bat. Bueno, niri, esan dio, amo, hobeto hitzatzen badu zua horreko, ez? Eta hori zelan dut, usiko. Osa, ez que bat dena bila, gazko, ditzen ingo dut, baina, niri ez begiratu. Apuret, honek ondo mitzelen nahi esan dio honek, ba, lapitzen ninduan, ez? El verdadero misterio del euskera es su supervivencia, no su origen. Eta, claro, historias ikasten ari zarenean, ba, bazten zara, ba, lapitzen zelan, laren konturatzen, ba, zelan joan da, atxeraka euskerea, noiz, non, eta bazten zara gustartzen, ez? Gure indar politikoa eta euskerea eta konturatzen zara, ba, zer ikusi handia dokola. Eta hori agertzera, natortzen, ba, vale? Hor duen, benetan horrela otera, bueno, hori erantzuten ari egin duko reiz. Kondo mitzenak bera erantzuko dugu. Ikusiko duzu edutera, bera erantzuko dugu gara. Bueno, oso urritu dira gaz, baina, bueno, hau agin pasatuko dut. Hendan digatu oso euskaldunak eta arroi hori, ba, uste duten hori ikasi dugula, eta ba, aitzuloak ikusita, logistuakoaren aldetik, edo modernuki genetikaren aldetik ba, ematen du ba, beti bizi izan garela leko horretan. Gaurko Euskal Herria eta antzineko Euskal Herria horretan. Ikusiko ditugu zein da antzineko Euskal Herria horren ba, zentzu zizio. Bai? Eta hori indartzeko, ba, hiru pertsona ekarri ditut, horren esaldiak, eta zaten da Julio Caro Baraja Espainola. El origen de este pueblo es el de su lengua, que muchos suponen que podría remontarse al nombre de Cromañón. Eta, bueno, nazional formatik, uste dut, nahiko neutrala da bat, esaten du. Los vascos son, sin duda, la población más autóctona de Europa. Eta, bueno, gure artean, ba, uste dut, horretan, ba, Josu Nuren, barean dian epitzikin da duela, eta berak esaten du. La afirmación de que un mismo pueblo ha perdurado en el territorio vasco desde el paleolítico superior hasta hoy, se haya apoyado en un hecho comprobado por la arqueología. Es decir, que la singularidad no interrumpida de la cultura del país desde aquí os dejan los tiempos hasta los albores de la historia. Historia da, idatxita, lagonetik ona. Aurrekoa da, prehistoria esatzen da. Eta pensamendu. Hau zego esan, prehistoria da lima, ez? Arkeologo, arkeologia bat da. Este fenomeno solo es explicable suponiendo la continuidad o consistencia de un mismo grupo étnico del país. Bai? Bueno, prehistoria antzan goten du, ba, hemen bizi ginela. Ko bat ikirte, eta horak izo ere, ba, gol beretan, edo zutarrietan, badeko guz, bat, deko guztietan, eta horren ostean, hartu ziren, baliru baratzak, robletzak, edo arrezpilak, hainbat okitan, eta horrek ematen dute, handianek esan dakoa. Horrekoa eta
eta guztia ustartzen egiten da, eta pasatzen dugu paleolitikotik, orain zarrabi mila urtetik, Kristo horreko mila urtera, dira Kristo horreko mila urteko aztarnak, eta maten dau, ez dagoela poblazioan aldaketan, aldaketan. Jente bera da, bizkanako bizkanaka, ba historiara urbiltzen dugu. Eta zelan bizi ziren justo historian sartzen ari diren euskaldun haiek, ba bizi ziren, ba hiri esan, ba duai den da, horrelako lekoa ziren, arrezituak, laurun metroko menditxoak, eta mendi batekin bestera ikusten ziren, eta etxaila zetorren ean, ba bin batean, komunikatzen ziren. Gero gazteruek egiten zuten kentzine bera dintzen. Arrezitua, barri urtaldean bizi ziren, familii benaunati ezberdinak batera, hau dibidez balma zinen da, Gigorriagan, eta horrelako zen. Gero hemen, gaztelu bat egin zan, zer gainera gazteluak eta leku horiek oso estrategikoak dira, eta askotan leku berdinean zeuden. Hemen ez eta batetik bestera, ba, mila urte pasatu. Mila urte pasatu. Bena, togarren mapa bat da, oso esan guratxoa, eta hau badirudi euskaldunak direla guzti horiek, Pirineoko da batetik, eta horrak, edukuziko dugu gutxora egon horrak. Eta, kasu honetan, ba, badau zagantza da. Erromatarrak esaten dute, hitz egiten dutela, hizkuntza bat oso zaila eta beste bat imposiblea. Esaten dute, zelta gala zaila eta euskera zala imposiblea. Horren astero bat dau, ba, mundu euskal populazio bat eta eta zeltibe bat. Ez dakite mikrofona. Orduan, historian sartzean, ja dokumentatua dagoen historia horretan sartzean daudenean, edo gaudenean, ba, hori ematen da, direla, horrek ematen ditu, ematen du, dala, euskararen burra. Maba batean, jarrita bizan ezan. Eta zer gertatu da, pizkanaka hori murrizteko. Ez dan dituzten, zera, problema horrena horrena, baina ikusi gero, pizkanaka hori murrizten du gara. Lurralde hori, euskararen lurralde hori, pizkanaka, gaur arte, murrizten dikoa. Ikusiko dugu, mendeetan, zer gertatu da hori murrizteko. Politikoki zer gertatu da, haren erlazio badako euskararen atzerak agarriki. Euskal Herri horiek, Euskal Lurralde eta Kopulu hori, biziten ziren, bat iguz izena, bat kasu honetan, zuen kasuan, bat bardu diarrak, bizkaitar eta arabako iparaldeak abiztioak, autioia bizkaiko beste esati bat, hain bat toki, beroia, baskoiak eta horrek hauskoak, Eta jagazten da lehen euskal hitza. Egun da hilo eta meretzi garen urtean agertzen da Drakurriz eta Ilurtiz. Ilurtiz gainean Drakok bere hilia egiten da, konkistatu ondoren indigenak eta uri hitza erabiltzen da, txizkia kasu horretan, eta gero Kalahorra Kalahorikoz. Horren horrek izango ziren dokumentatutako lehenengo euskal hitza. Ilurtiz eta horren gainean Afaran egindako Drakurriz. Ja, guazko gu eta gu behar latinez berdin irakurtzen da, horren basko irakurri behar dugu, eta Kristo horretiko, hirurogeita hamazazpi garen urtean, ja agertzen da idatzita. Guazko nunagun dukto ezerazita, gero, apurbet, beren dago barriro, eta ja, konduna, ezta? Eta gaur, Gaskonia eta Iparraldea den horretan, ba, hausko eta rak bizi ziren, hauskoa pluralean da hauski, eta hauski da porrakitan, hauskitan, ezta? Egun da hilo eta meritzi garen urtean hor bazen lehen, egun urte behar dute hor baskoen zituzten horrek konkistatzeko eta zati hori konkistatzeko oraindik behar ditute beste berrogeta bat urte. Beraz, ez da paseo bat arrematarren txako egun da horrek amen urte behar dute. Azten direnetik, bukara gara, ez da, gu konkistatzea. Bale. Legiotan sartzen gaituzte, normala denez, behin konkistatuta, eta gure kasuan Eskoziara arrematen gaituzte, orko Eskoziara, orra Adriano Trajano horretan, eta bertako euskaldunak horrelako simboloak erabiltzen dutera esan den esakigu hori ikusten dugu esbastika, hori ikusten dugu ilargi bat, hori ikusten dugu gero esaten dena Cruz de San Andrés, urrin hartan agertzen dena gero, edo batez ere karistak erabiltzen dute. Bale, eta oso interesantea dena guretzako euskararen aldetik, dira hone, zer dira hone? Bueno, hor da, liburu honetatik atalata daude, dira, artizu erez, izonarriak, estela funerariak, izonarriak, eta, bueno, bertan agertzen dira, batez ere, simbolo astrala. Zei horriko lorea da, arreien agertzen dara, baina eguzkia, edo, ilargiaren simbologia agertzen da dira. Eta zeraik dira oso liburu honetatik atalata, euskara arkaiko, lurninez astrala, hori dela urte gutxi indako. Eta bertan, zer agertzen dira, babitu,
Guzti horietan, puntu guzti horietan, agertzen dira estela horietan euskal izena. Vale? Agertzen dira esteletan, eta dira euren normalean deidadei, euren jaurokoi eskainetakoak, batzutan euren izenen bat beha agertzen da euskara. Baina toki guztietan, batez ere zaldako guzti horretan, larona garaian agertzen dira ja lehen izena. Gure kasuan, joan behar gara, Bizkaira, Bizkaian foruan, Gernike, agertzen da Ibiliare, eta baita Kantabrian, eta Kantabria barruan gelditu da Lotainez, baina autrigoiar eta Bizkaika rakor, unde gitarra, ezta? Gipuzkoaren kasuan, bakarrik, dapago kasuan momentuz, oi hartzunen, Andrea Arriaga bero agertuko gana, eta hori ikusiko dugu zelan berzkone, horakuntz bat agertzen dena, baitzarekin errazinatzen dena, ezta? Baina oi hartzunek, oi hartzun da Baskoia, ez da barru, dira? Baskoien Arriagen barruan sartu behar dugu. Habe dira, gutxi gara beha, horretzen diren izena, ez? Hau da, erroa eta hitza. Aker, be, txama, amona horrek dira, erramatar garaiko izena. Hau da, esan dakoa, endere harriagakoa, eta bera, bertara gartzen da, belzenosis. Be, lehen guztal izena, hori joan aztintzen, man, zindu kendu, eta bertara gartzen da, adin beltz, askoliko brontzean, umeilu eta eneko, lehenengo enekoa. Lehenengo enekoa. Beleia, iduniako beleia afera, konpontzen darean, ba, hitz egin dugu hobeto, zelora gertu diren hitz guztiez, ba, hitz egin dugu. Baina, hori, jau, lehen zoan dik argituta, nahiz eta nik hitzi bat eduki, baina bai hau ontsa hartzen da, ego hain dela gutxe agertutakoa, beleia agertzen da, batzuk esaten zuten sekura gazala edatzi beleia, beleia agertzen da, eta gainera hor, ene bat, ez da hondik ustean, eta definatu da. Osa, que, bueno, ja, nahiz, barra, orain iduzketa honek hartu dituztenak be, agertzen, esan duten momentu baten euskara hitzak agertu dira. Bueno, lehen de, antxina, induzketa horretan, iluna agertu zen beste estela bat, ego hain dela hendak ikut. Ia galduta zen da. Erromatan imperioa, bitan, bagatze gaituzte, egoaldeko egoaldekoak, iluniotik egoaldera, gure ikusiko dugu horiz dala mugarrean, baina eta japonez izen, eta beste guztiak, Galia barruan, noben popularia eta Akitania barruan. Bai? Horrek, Galia galetik dator, eta gero Hispania, Hispania eta Katagenesetik eta esan nahi du, konejoen edo gutxien lurraldea. Horren, Espainiolaren traduzioa da, hori zuen. Beste modu batean, baina zer gertatzen da, bau nire eta Pirinioak ez dira hor bukatzen, ez lehen ez orain, dira ez, da, ez dira Pirinioa bukatzen. Pirinioa bukatzen dira geologikoki bai hemena. Bukatzen dira, ja, gaurko Euskal Herria ditugun horretatik justo muga, baina hartzen egatik, hamar kilometroa punta alguno. Orduan ez erkertatzen da, hainbat ez dutan, Bizkaitar, Gipuzkoarrak, Arabarrak, agertzen gara, eta egunetik horako gaurko Nafarrak agertzen dira, Galiak bezala, Galia barruan sartuta eta ez Espainia barruan. Bueno, kuriosidad. Eta erromatarrak azkenean joztun dira. Akizu ere, bitxu gara behar, da bintai dut amasi garri urtea hartzen da, ja, bai, mendeko, mende baldeko imperioaren bertan bera etortzen da, ez? Hartzen da bat hori, mende baldeko imperioaren etxan. Eta zan galitzen da euskera, ikusi dugu, ba, bitxu gara behar, ez da zehatza, ezin da izan zehatza, baina bitxu gara behar, ez dela kartuta lebildan eta zerbainan agertutako toponimia eta investigazio hori batuta, amaten da, erromatarrak, agertu aurretik, guztian, pirinio guztian hitz egiten zala euskerea, eta aldi bilbotik ara, ba, hainbat kilometrotara ere. Baina, bukatzen denean, ba, agertzen dira, ja, hainbat lurralde, ja, erramantzatuak edo latinizatuak edo, eta zerraki, batez ere lurraldetan, hainbat esklabu, hainbat jopu agertzen dira. Etortzen dira, kanpotik, hainbat jende, ba, batez ere nekazaretzalako. Zer gertatzen da, ba, bueno, imperio hori bertan bera jausten denean, bertako herria urdinok bizi dira. Hirietan, ba, bertako buruzagia, badakite latina, badakite erromantzatua daude gutxi gora bera, baina batez ere, gure inguru horretan, hiriak oso txikiak dira, ez dute hiria indarrik, nekazarien gan, eta nekazariak oraindik horren legeen barruan, foruen barruan bizi dira, bizi dira horren hizkuntzan, eta bakarrik hiria bazenean behar dute latina, edo latin evoluzionatu hori, jakitea. Horain dela un urte, ba, askoiki baten gertatzen zara, edo galdako zahar bati bilbora jaten zara. Oztarrak erdera zahariten ziren, baina galdako nesan erdera bitatzen ziren. Horrelako zerbait gertatzen zara, baina horain dela edo bosgarren mendea. Hirietan erdera, bai, baina herri xumea behar euskeraz, bakarrik, pero eta atorau, bas,
klase sozialetan gardenaz, baina, garri euskeraz eta arrumata, euskera jausten denean, gurea da Europa guztian, kasu bat harra, ondino, herria bere izkuntza mantendu zuen. Eta zer gertatzen da, ba, goza oso oso importantea guretzako, jente hori antolatu egiten. Ba, gauden movimentua jaten zaino hori, denetik, Megal egiten agertzen da, baina bagaldua horiek jente arranten zentaz, deritzen horiek, azkenean antolatu egiten dira. Dortzen dute, lurralde bat dominatzea eta antolatzea. Euren zentroa gaurko sakana eta burunda dela esaten dute, eta hor, erromatarrak sartzen dira, jipotzen dute, baina paten direnean, barri da hortik, indarra hartu eta bagaldua horiek azkenean, lortzen dute, zer lortzen dute, lortzen dute, Baskonia deritzen, estatua. Frankoen mente hasieran, Frankoek ipinitako buruzagi bat daukago hasieran, 60 bat urtez, baina 60 urtetik aurrera, daudezen buruzagi guztiak, Felix, Eduardo eta guzti horiek, independentziak dira, bere mundua printzetarrek egiten dute, eta kontrolatzen dute lurraldea guztia da. Da, alde euskalduna, Burdigalatik, Burdeosetik, Toulousetik bera, gure kapitala Toulous litzateke, eta Burdeos gero, baina kapitala pintzagoena Toulousen da. Eta euskaldunak egiten, eta orain goi erdiaroan Akitania esaten zaion, hauekin balea egiten dugu. Hau da, Loiratik Akitanera. Baina printzen izena beti Baskoi. Baskoi printzari, ez Akitanoa liburuetan agertzen dugu zen. Hau den buruei beti, Franko kroniketan, Dukes Baskoiz, da, Dukes Akitanoz, hori da, modernena dira. Eta, hau da, lehenengo mapa mundia euskaldunak agertzen da dena. Bai, hau da, amaikarren mendeko, baina originala, garaiki lehen zen gozan Baskonia. Eta horti, nik, hau handitu egin dut, eta Uaskonia. Hor, fonema hori galdu egin dugu, baina Uaskonia erroko zerbait izan gozan. Ez da G bat, ez da W bat, da, eta da Uaskonia. Eta zerrakiak idun jente hori euskalduna zala, edo kultura komun bat zeukatela, edo zerrakiak esaten dugu hori. Bueno, ba, arkeologiara joten badugu, ja gero eta gehiago hartzen dira, batez ere Araban, Arlaietan, Zornostegia, Iztara, Alegri, Durantzin, Goi Nafarroan, Busada, Iruñan, Bizkaian, be asko, hau da Finaga, hau da Basauritarri horrega bitartean, Arginieta, Mesterika, Momentio, Finaga, Edenio, Niberrian, Garrantzan, Diman, agertzen dira, gero eta gehiago, adibidez Edenio zarren, agertzen dira horrelako mendizketan, induzketan, garai bolse izaz pisortzi garen mendeetako induzketa hauetan, agertzen dira, jente armatua, bizibodak ez dira armaz enterratzen, ez dira best frankoa, nahiz eta influentzia hortara joan, iparaldera, noski, kapitala Toulousen badugu, baina normala da, beira askoak, beha agertzen dira, edalontziak, eta batez ere, bueno, beste batzu dira, Arrigorriaga bertan, daudena, Arrigorriaga nago hori dira bai, horrelakotan, gehienak agertzen dira Durangaldean, izaldi dagoetakoak, ezagutzen duzu ez seguramente hau, Arginetan, han batu egin dituzte, eta honen alboan beha gertu dira ja, beste poblado bat garaikidea, horren dauzen duzkatzen. Eta aldaietan hau da, Legutiano aintzira horren azpian, behin lehorte batean agertu ziren guzti hau. Zer ziren, baditu, ziren familie ezberdinak oso armatuak, armak oso importanteak, zokaten adibide zanbarra, zanbarra hau dator gaurko baltikoetakin, pentsatu, hau komertxo bat, jente, badaiko dute horrelako, egon edira zinturien ebilak, adaukate armak oso importanteak, pentsatzen zan baina askoz, be jente zibilizatuagoa, horreratuagoa, eta bere burua, defendatzen zekiena. Zer dira hori? Hori dira Baskoia. Baskoia, pasuretan, Arrabarrak, Arrabata Bizkaiako mugu horretan. Bale? Honek, bere burua defendatzen dute, soberan hori dira, euren lurraldean, eta, bueno, adokate betzai handiak, batez ere egoaldean, tiparaldean, eta muga horretan, azten dira sortzen, ba, eleaniztasuna, agertzen da Gaskoiera, Gaskoieraen itxeren eguneko barroia esaten dute euskerati datorrela, euskal erromantze antzeko bat, eta egualdeak erikusiko dugu, pizkanaka, beste erromantze bat agartxuko dio, beste erromantze di. Eta zer gertatzen hautik aurrera, badeko guz, lau etxai. Asturiarrak, frankoak, bizigodoak eta musulmanak.
Uste horrek, ondorra bat, dugu zire, euskaldu. Uriaren kasuan, beren kronikesetan, esaten dute, hau bataia bat, hor da leyenda ez, bataia Bizkaia eta Asturian artean, baina horrek esaten dute, lurralde bi horiek, herri bi horiek, dira Bizkaiko mugakoak, horrek egin dutela egin populatu. Beste guztiak dira euren jenteen, beti zin dira euren bertako jentea buru jabe. Zein txuk esaten dute. Alaba, Bizkaia, Orduña, Ayala, beti zin dira bertekoek, bertekoek beti agindu dabe, agindu dute lurralde horietan. Baita, berdueza dello eta irin herri. Horren esaten dute, guzti horiek, ez dira la aurrena, baiz eta bertekoek agintzen dutela, bale? Baina, bai, birtugulatzen dutela, karrantza eta zuporta. Justo muga horretan, toponimian, erromantzea oso antzinikoa da, oso erromantze zaharra, ez da, ez gaztelania baizta, eta bai, toponimia euskera oso eskaza da. Baina, kuriosidade bat, 1504 eta 1508an, Martin de Muñatones, bertoko buruzagi eta familiko buruzagiek, rehartzen zilea Baiolizen Bizkaiarekoan, Barakaldo Somorrozko eta Karrantzako testugileak eruten dute eta berrute itzultzaia, Karrantzako ari bai. Hau da, nahiz eta momentu bat egin populatua izan, ematen da, bintzat, 16. gizaldian, herri horiek, eta herriko, herri puntako herri horiek, be, Euskaldun ere bakarrak ziren. Bintzat, erresumea. Eta igualdetik, esan bezala, ba, bizigodoak abilida JG, Toledotik. Eta, horren muga, bizigodoak gero, musulmanekin egiteko dugu muga bera gutxi gora bera. Azpitik, Afrikatik, 711. Urtean, sartzen dira musulmanak, momentu honetan, bizigodoak horreni Pamplona egine hartu nahi dute, eta Euron Baskoniako errege handiak gura defendatzen eta azpitik sartzen direnean, harin batean, hiru urtetan badauz tudena. Hiru urte barrute bakarrik goduen imperio hori deseustatzen musulmane. Eta musulmane muga gutxi gora bera euskaldunen muga da. Baina, gauza bat esan behar dugu, nahiz eta herri bera musulmana izan, ez du zertan esan nahi euskaldunik ezela, euskalduna ezela. Euskara lehenengoz, 8. mendean idatzia hartzen da, Martzuk un Euskara, musulmana zan, eta Ueskakoa, eta Euskara hartzen da, lehenengo idatzita testu bat. Gordetzen den testu kopiaren kopia bat da, baina originala 8. mendekoa zan. Hegoaldea dominatzen dutena dira Balukasiarra, eta gaur teoriarik onartuena dira Baskoiak zirela, Iruñean, Plaza del Castillon, induzketa egin dutu eztenean, eta gero, badakizuen lez, egualer, baina Barzinak edena tapatu eta guztia zaramara, zaborretara gota zuenean, agertu ziren musulmanak eta kristau bat bat abestea inoltuan. Dakizuen ez, eneko, bale, baina emoten dut, dakizuen ez, eneko, aritzaren ama, eneko, Nafarroko herriaren ama, eskondu zen, ba, musa batekin, eta gero, familio biak, musulmanak eta kristau bat, batera bizi ziren. Eta horre dira horreagako bataia biak. Zer gertatzen da. Frankoak nahi dutela Baskonia indarrez hartu. Zazpion eta dutu eta zortzi darren urtean, Baifre zerritzo Baskoniako dukea eta bere familie guztia hiltzen dute. Eta Akitania, oda Garonatik, iparaldako lurralde hori, bere menpe eukitea lortzen dute Frankoak. Baina ez, horki berakoak. Horrendik, euskaldun dukeek independenteak dira. Eta horrengo urtean agertzen da hitza, Nauarri, Nauarritarra. Hegoaldeko baskoiei, Frankoek, Nauarri edo Nauarritarrak ditzen dute. Gartik etorriko dira, noski, Nafarra. Hegoaldeko baskoiak. Badakizu ez, horreagan, Buenos Aires, ez? Bataia bi, orgullo bi egon ziren, lehenengokoa Karromandoaren kontra, eta bigarrena, haren, joaren kontra eta bigarren honetan, igualdeko baskoiek horren artean errege bat aukeratzen dute, guzaki bat aukeratzen dute. Hau izango zen bere eskudo pertsonala, ondino Aragoin mantentzen dana, eta eskudo armarri baten ganean, esaten dute erronkari, txatu zutela eta errege lez onartu izan.
Horregaitik, nik esaten dut, eta asko esaten dugu ja, gero eta gehiago, ba, gure benetako askatasun duguna, independentez daiz, ba hori gara. Ez, abuztuaren ama hosta, frentu irabazi genuen, gula hori, zekor, lortu genuen gure estatua mantentzea, eta Navarrako estatu hori lort, hori zertzea, sortzea, independentea ja, frankoen gandik, independentea, bizigoen gandik, musulmanen gandik, bizigoen gandik, bizigoen gandik, eta sortzireu eta hori eta laugarren urte horretan, bigarren mundu horretan, beste batalla batean, ba, bigarren ez irabazita, ja lortu gendu, ba, oinartzea, estatu berri hori munduan. Eta, zer gertatzen da? Bueno, estatua badekogu, ba, estatua badekogu, igarri barko da euskarean estatu hori, ba, bai, historikoki, euskara aurrera egiten duen momentu bakarra, hau zera, bederatxik amaika garren mendean. Bederatxik amaika garren mendean, mugatua ziren lurralde horiek eta ja, edo elebidu, edo ja, erdaldunak zirenak, Nafarroatik, etorritako Nafarroa ez barko Nafarroa bizit eta araba sartu, eta zutu, guzti horretatik, Kantabria deritzo, Mendizarra horretatik, gaur Arrio Sata eta Arabako mugaren horretatik, birporturatu zen guzti hori. Karterriak, goi, Kantabriak dira, bizkaian behar guzti, Goi Ebroa, Gaztela Zaharra, Bureba, Herrio Sa. Euskaldunekin birporturatu zen. Toponimia gertu da horre lekuko. Bertan, badauzain bat herri, Baskontzunos, Baskones, Bila Baskones, tal, tal, toponimia mantentu. Birporturatutako lurraldea guk ezagutzen dugula kasu bakarra. Kasu bakarra lurraldea guztan. Apaika garren mendean, estatu honek ailurra jotzen du, Navarroko estatuak ailurra jotzen du, eta ikusiko dugu gauza kurioso bat. Horrek, euskean eduki bere gandu. Artu dut aukien egizatzen du, antzen duaren arekin gertatu zen hori. 1005, 1054 garren urte bitartean. Antzen duarenak bere semei, toa la poblazioa euskara etxizion. Basituen beste lurralde batzutan, beste lurralde batzuk edo gobernatzen zuen, baina oinordekoari, Garzia zaten dugu, baina Garzea esan izena, o Asantxo, Asantxo Garzea, semea, edo Gaztea, itxizizion Euskal Buru Guztia. Tambien ez dira izaten da, Sancho el Mayor quiso unificar un gran reino navarro, pero dominantemente baskon por su lengua. Honek oraindik euren buruei baskon, esaten diote, Nafarroa. Reparte sus estados entre sus cuatro hijos, apareciendo como uno de los más audaces estadistas, estructuradores de fronteras y de pueblos, dejando al primogénito García, el solar de la dinastía, el antiguo reino de Navarra, homogéneamente bastón por su lengua. La Anacleto Ortueta, politikaria, ez da oso ezaguna, baina alde guenen sortzaileetako bat, da, eta honek esaten zuen. Sancho III el Mayor eligió sabiamente las fronteras del estado vasco, pues los límites que dio a Navarra fueron los geográficos y naturales. Es el genio titular de la nacionalidad vasca. Gracias a él vivimos como pueblo. Vale, bueno, hay que agarrar el mundial, nos queda Gandurra, y hecho el lugar y no, está estando bien Gandurra, y hecho el lugar y no. Eta hortik aurrera, dena dira, gure kontrako konkista. Hortik aurrera dena da galtzea. Ikusiko dugu, data, seinalatuena. 54, 58 garren urtean, Urbela, Bureba eta Gaztela Zaharra galtzen da. 1076 garren urtean, Trasmiera, Oa Santander, Santoña da bitartean, Oka Mendia. Eta aurrera kasu bakarra, Baskoi herriaren lurraldea zen herribera, Mailuei, hartuta dauden urte ostean. Eta ordurako zelan zegoen euskera herribera, berenago da etxun dut. 1056 garren urtean, gaua dagoen Goi Aranak, altos baiez, no? Independizatu zen, Nafarratik Solarbe, Ribagorza, berarekin eramanez eta baita Anso Baiara. Momentu horretan, esan Araoi barruan ezagoela eta gainera eneko aritzaren, Fernango Herreraren, menpe, koazen eta hasieratik Nafar erregen lurraldea zen. Milan da Ebro, Gero eta Irueta, 1119, Arriosako Logroño, Goi Arriosa, eta gure kasuan, 1200 urtean bukatu zen, Gasteiz hartu zutenean, eta bertan Bizkaia, Ekarterritik Castro Urdiales eraino, Gipuzkoa eta Araba guztia hartu zuten. 1213, gero honetara bukatuko arazuntua, data interesantera euskararekiko, Navarrako Soziara eta Berlioen kontra. Iparraldetik,
amabigarren mende honetan, Akitano dukerri hori, Gaskunia bet berea dala esaten du, eta berantza dator. Inglesekin batera, hor, Akitaniako arregina sana eskondu zan Inglaterrako erregearekin, eta bion artean lortu zuten azkenean Gaskunia menperatu. Mila anterior eta malabaren urtean Baiona jauzi zan, ordu arte Nafarra izan zen Baiona. Eta gero, frantsesek Akitania berea dala dinoe, eta duen Inglesa Akitanoe bertatik bota, eta lurteko guda ostean, mila belaurio eta berrakotariru garbi urtean, Akitania, Gaskunia eta Gorko iparaldea Frantzira pasatzen dira, hain dela gozteno. Horregit be, hegoaldea konkistatuta, berikusiko dugu lez, iparaldea mantendu zen estatua, eta Benafarroa eta Biarnoko, Benafarroa, Biarno, okupatuak izan ziren armaz, mila zeirun dagoen garren urtean, eta Nafarroko kolokoa zen Andorra eta Foa be, Frantzira pasatzen dira. Bien. Eta hau data oso importantea da, zeak, niretzako. Mila zeirun garren urtean, jaiozolako azken euskaldun, Ibe. Zeratik. Ba, konkistako egiten zelako momentu aretan, integratu da Frantzin, aurko bat zena farroa, eta baita Biarnon, ikusiko dagoenez, Biarnon be Euskalduna zeuden. Ze gertatu zen, hau abigarren mendean, hori da, zelan apurke-apurke, doa ziaten, eta hau abigarren mende horretan behin interesantea da, ez da, hori dituzten, baina mila hunda hiru eta zazpi garren urtean, testu baten agertzen da, lingua nabarroni, nafartarren hizkuntza euskera dela, ez? Santxo Seia gobernatzen zuela. Eta iparaldean, zer gertatzen da ingles akitanoen esku gelditzen denean? Ba, Julio Palografak esaten da hori. No hay razón para dejar de admitir que en Akitania osoan se habló vasco hasta la Edad Media. Eta egualetik zein izan muga amabigarren mendean da ditu. Sorian, oraindik, Zidapos Deritzon eta Montenegro de Cameros inguru horretan, oda Kalahorratik iparalderako horretan, ondino, badakigu euskera zitze egiten zala. Zan dugu, porreta amabigarren mendean bat horri eta zehanda euskera hor den horregunko mendean. Politikoki galtzen bada amabigarren mendean, ikusiko dugu amabigarren mendean, zelan dagoen. Ba, euskera hor aurrean egin zuen abderatzea amekagarren urtean eta bai atzera doa. Horrelik, Oja Castro da aretik ezkarai, ezkaraitik oso gertu, eta bertan, fazaia baten esaten da, bertan kastiano bat dagoela eta bertako jentea euskalduna dela, eta euskera jakin bat dagoela, bertan ba, merino izateko, bertan ertzaina izateko, guardia zibila. Hoeta. Baina bitu, datu da. Oraindik, 18. Garren mendean, Oja Castrotik gertu dagoen Santo Domingo de la Calzadan, y que la gente que viene de las caferías a oírlos, como no fabe el romance de tales ayunos del sermón. Ahora, es un sermón ya hecho, les da quitar la cuba de romance ahora. Por ahí, para estar ahí en duro, para los escalunar. Bueno, en más aspirar el menor. Mañana ya, será tal. Ellos salen casual, el día que doy aquí da, para los or bastoya, el trigo ya, de metal y segundo lado, los ríos ha dicho en un lugar de hoy, que va a querer dar euro en depresión, a político que es da, desde que da aquí, secular, unitate va. Baina, interesantea da, zeratik, hor musulman eta euskaldunen arteko muga zen horretan, hortan eraman zuten kortea, Santxo Hirugarrenak eta horretuak baita, baina baitez ere bere semeak, eta Najeran ipini zuen kortea. Eta Najeratik gertu dagoen San Miguel de la Cogollan, agertzen dira lehenengo euskal esaldia. Ez lehenengo euskal hitza, euskal ditu zeintzu dire, baizik eta lehenengo euskal esaldien, amargarren mendean. Isioki dugu, esaten dute ez dakitela zer den, gu bizkaira dintzak isioki da piztu. Agiak isiki, da isiki, da agia piztu. Gure kaso, baina bat du lurralde honetako euskerea, ba, bizkaiko euskerarekin badeko lagar nazio gehiago, dintzak. Baina bitu, du, dut interes, dugu, ez dugu, dintzen du, batuera, ja, amargarren mendean. Eta Mateo Aguiliano esaten dau, Lorreyes de, ya esan historiak gile Arriosarra esaten dau urte horretan. Lorreyes de Navarra de aquellos tiempos usaba el vascuence como lengua propia y nativa y de tal suerte estaba extendida por estas partes de Rioja que apenas hay lugar, monte o pago que no tenga nombre vasco. Bara, besta gaya txiki bat, a ver, Arriosa zirporturatu izan zan, Nafarroko Erresuma gara joretan, eta lehendik
esan sekulan euskaldun izan, baina badago erromatar araiko hainbat lapida bere txero euskal izenekin. Deko zentzut. Gauza bat da, momentu baten, ia populazinerik ez egotea, salako kristau eta musulmanen arteko muga, eta duena esan izin zan bizi, esan lau daza bezalako deku bat. Baina, bi populatu izan zan, baina bakigu bertoko jentea horretikoa ba, euskal dira zua. Bale, ba, amalaugarren mendean, gertatzen da, Inglaterra eta Britaniako arteko guda. Horrek zer egiten dugu euskeran, baina elebidun zan gaskunia hori, ja, elebiduna ja ez da. Ja, elbitzen da, erromantzea bakarrik. Eta zer gertatzen da Pirineotan, zan dugu, independizatu egin dala Aragoi, ama bigarren mendean, baina Aragoi erresuma horretan euskera atxerak hau da beti. Ez Nafarroa, baina beste estatu horretan, euskalduna izan zitekeen estatu horretan, zer bentsat, independizatzen lanean euskalduna da, egin handi batea, Zaragoza saldu beste guztia euskalduna da, baina mendeak aurrera euskera Aragoin atxerak hau da. Nia hirrenta eta bederatzigarren urtean Huestako alkateak esaten dau bertan ezin dala, bertako komertxo gunean, ezin dala arabez, ez hebreoz eta ez euskera zitzen. Eta bando bardina agertzen da gero 16 eta 17. mendean. Horrek zer esan nahi du, ba, Huestan ez bada, inguruan, Huestan anatzen badu zuez letrak, euskar agertzen da, euski, eta 16. mendekoa den Licenciado Poza, orain famosoa dana Bilboko kale baten izena moten duelako, Licenciado Poza, Orduñako pertson kultua, esaten du, bere garaian, azetanea, jakata inguru guztia euskalduna zela. Badakigua gainera, azkeneko euskaldunak Aragoi, Unkasiloko artzapekizkuaren barrutian zeudela. Zeratik, ondino, 20. mendean bertan euskera zerrezatzen zan, zan, apezkikoa eta arzobispaua eta arzobispaua zan Unkasiloko o lur horiekin egin da, eta bertan ondino euskera zenbote zan bezea. Eta toponien niari bagoa zituzten da hori horrela dela. Aragoi eta Jakan, Eluko Iru eta Zazpia, euskeraz da toponimia, Gallegon 50, 50 zenbat, eta Arantzako Joan, edo eta gutxiago, eta zenbat, eta Egoalde Arantzak, be, gutxiago. Baina, puntaraino, hor, azkenean pentsen du, Zerbaina. Zerbainan be, puntan be, agertzen dira euskal toponimia. Gutxi, baina, 50, 50 bat, baina agertzen dira. Eta, zer esan dezaten du. Joan Corominez da katalanen kodio bitxelera. Bai? Eta honek esaten da, la lengua basca tuvo un gran, una gran vitalidad y prestigio en la baja antigüedad y alta edad media. Gure iritziaren en contra, orko prejuizio en contra, amar, bederatzi, sortzi, amar, amaik, amabi garren mendetan, euskera, esan, jante, humilaren hizkuntza bat, baizik eta, zokoan vitalidad, prestigio aurrean txamiten zuen bipolatu egiten zen. Zer gertatzen da? Ba, konkizare mapa ez berdinak eta euskera noiz hitz egin da eman horre ikusi duguna, baina beste mapa berdin bat, kolorez, mendu ez berdinak. Zer gertatzen da, orduen, ja, konkistagatuak izan gara, eta hau da, gelitzen diren, independentia gelitzen den Nafarroa. Nafarra garaia, base Nafarra, eta horko lur horiek. Zer dira, gure ditzuna, Sausiaga edo Garra. Gau bizenez aldatu egin diote, eta gaur ezagutzen dugu, como Rioja da Besa, Sausiaga gehi, Rioza barruen daude, Sausiaga, San Vicente la Sausiaga eta Abalos. Bai? Hor, San Vicente la Sausiaga Abalos, hori da la Bastida, hori da la Guardia, San Manio eta Guztiola. Babitu, liburu honetan lehenez hartai eta beste leku batzutan beha arkitu dut, adibidez, Arabari, Arriosari buruz idatzi dena azkeneko liburutan beha gertzen da, datu bat dugu. Hamabos garren mendean, hau konkistatu egiten da, 1921 garren mendean, eta aurrengoko mendean, azten da beraka euskera. Hora, hori arte nahiz eta la Guardia, la Bastida izen, erromantzak izan, gertatzen da, apur pizka bat, duzi duguna, Sopuerta eta Karrantzan. Toponimia, bai, da, erranduna, erromantzea, baina, badakigu, euskara zitzekiten da, Eduardo Aznarren liburua. Eduardo Aznarren liburua, Arrosa liburuz, egertzen den azkeneko liburu zerua, zitera baita. Altzen dara euskara herri beran, amasi garren mendean. Badau datu batzu bai maaztukoak eta holan, Ede Balkarra zirela arabako kasua. Ezagutzen den guztia Ede Balkarra zan. Eta horrengoko urtean, konkistat horrengoko mendean, erdera da pasatzen da. Dena eratzarra,
eta 15. Mendean Nafarroko erresuma eta Biarnokoa batzen dira. Biarnon oraindik baegoan euskaldunik, ba bai, baegoan euskaldunik. Oraindik daude. Eskuila, Geruntze, Aramitz, tokitxo horretan, oraindik euskaldun zeuden. Eta ikusiko dugunez, beste toki batzutan ere bai, gero ikusiko dugu. Eta Nafarro garaian, konkista, badakigu guztio, 1512. Urtean eman zen. Zer zegoen euskera, Nafarro garaian, konkista momentuan. Ba, Peio Monteano esaten dugu. El euskera era, en la primera mitad del siglo XVI, la lengua hegemónica del reino. Nada menos que 8 de cada 10 navarros habitaban en la zona donde era monolingüe. Y solo un 20%, orduan, ele bidun, ele anitz, que ikusiko dugu, zen toki horretan. Beraz, bai ala bai, eduko laroia euskaldun, ele bakarra. Hori gaur bezala, batzik bat. Mila, 1540. Urtean, Tudela, Pedro Pepilla, Zamorako albaitariak, esaten zan. Le vendría muy bien saber hablar vascuence para recibir a los que van a ver su casa, la lengua de la tierra. Ahora, Tudela, en vez, es el zentxe baten, agertzen da, bertako albaitaria ez dara euskalduna, eta hunde otortuko bitxailepela, euskera ez dakitea, daula jente asko, ez dakilea. Konkistatik, horretan mar urtean. Hore dira, Nafarroa, Nafarroa Bera, eta zer esaten digu Jimeno Juri. A partir del siglo XVI, con la pérdida del reino navarro, donde el euskera, el idioma propiamente navarro, es menospreciado y apartado de la vida social por el idioma reconquistado, el castellano. Kasaltzen digu. Tudelako lurralde horietan beti zina elean itza. Proto basko, basko zertiko, basko latino, basko árabe, basko románico, hasta nuestro día. En euskera, en el setra, beste izkuntza batekin. Abua, bizi, bizi zain, arribe. Hegoaldea konkistatua, iparraldea mantentzen zen. Terror da hori. Hori da, hegoaldeko azkeneko horrega. Enrique Bigarrena zangotzara, zangotzan jaio zen eta horregatik. Ez du bere idatzirik, baina bai dekogu bere gurasoen konpromisoa euskaldun izatearen. Egon kolonia zinuen, gure primogenitua, Nafarroko erregea, euskaldun izaldo zela, zintetu zuten. Eta esaten digu Tomas Urtaikik, Navarra gestaba dazu. Nahiz eta dokumento ofiziala, latin edo Nafarra romantzik berrintan egon, el euskera le hablaba como lengua principal de la clase dirigente, no solo la general del pueblo. Ahora, Nafarro, por eso mal en barruan, esan pasatzen gero guri pasetea zigona. Hora, goiko jenteak arderaz, arria, euskera, ba, ibiltzen zan bai, baina behin diputazioetan arderaz. Nafarro, pasuan, nahiz eta iratxia, normala dele, zer romantzez izan, latinez batez ere, baina baita, ba, askoiz, erabili dute, akitanoa, erabili dute, hainbat izkuntz, baina jenteak euren kortetan eta bar euskera zitzen egin zuen. Eta konkistatu eta ezeguen lurraldean, bazen Nafarroan zer daukagu, ba, literatura den sorrera. Lehenengo liburua, bat ere Etxeparrena, nire txalutzen duzu, Enrique Bigarrena ari eskainia da. Eta gai horren ez, Enrique Bigarrena, lehenengo kartzela datu zuen, baina gero liburua bera eskainia zuen. Baina ez ez dut gertatu zen hori tarrean. Navarrako Margaritarekin eskondu zen Enrique, hau, hartxezea da nuzke. Eta ukizuen alaba hau, Juan. Eta Juanak testamentu barria eskeratu, eskeratzea agindu zion, joan ez deniz aparran. Eta zer gertatu zen honetan, ba, gauzak iruzo bat, euskera batua. Literatura, euskera, eskuntzak, dialekto ia dute, eta idazten duzunean, literatura pasaten direnean hizkuntza, behar dute hizkuntz komun bat denak ulertzeko. Eta hori da, euskara literarioa. Eta literarioa zitzen den bezala, pantxe literarioa. Enteak ez du horren hitz egiten. Beste, komun simpleago duzume baten hitz egiten du, baina idazterako denak daukate. Eta hori dertatu zitzaion guri, Nafarroko, Nafarrera eritzon batuela horretan, da jentea horrekin. Baina Etxepare, Izarrara, Zabaztez ere, Zarako eskolarekin. Hora asura, esagutzen zuen ez. Lehen euskera batua sortu zen, Azular Gero eta hor Etxeberri, eta hainbat eratxe ditugu gara horretako, eta egin zituztena da euskera literario bat sortu
esan ez Gipuzkoa, esan ez Bizkaiera, esan Lapurtaren oinarri hartuz, hor Gipuzkoa hartzen denez oinarri ez, horrek hartu zuten Lapurta klasikoa hitz egiten ez dana, Gipuzkoaren oso altzekoa, Nafarroko oso altzekoa, eta horri oinarri txapatuz, ba, sortu zuten eskuntz literari bat, eta hori izan den euskara bat. No? Eta Julia Zesprek eta zesaten zuen, Navarra Zubide gondera zuko. Eta, hau da, berandu dagoiz, baditu, datu batzuk egiteniko dizue. Erromantzia direnak, ba bueno, alemanez, nia laurenta barra bat amago. Amagoztean, hartu zen lehenengo liburua, lehenengo liburua. Espainolez, nia laurenta egiteta amabian. Inglesez, nia laurenta egiteta amagoztean. Frantzian, eta frantzesez, nia laurenta egiteta zian. Portugesez, nia laurenta egiteta zazpian. Nire dira, bertako potentzia. Nire ditu, errusiagaz, beste hizkuntza bat, ez dala erromantzia, nahiko ja, egiazteko zailtasun bat duena, edo erregelatzeko zailtasun bat duena, Kubaino beranduago. Irlandarrak ere bai, eslagoz ere bai, albanezez ere bai, kubaino beranduago. Hau da, euskera literarioen esan behar zuen momentuan. Hau da, Gutenbergen inbento horrek ekarri zuen ba, abaren sortanen azpitik ba, idatziak ateratzea, merketu, esko merketu, eta horrek esan azkira behar zera, ziren, adibidez, Garibait, liburu ateratzeko arreinatu egin zan, engarezti zen eta. Osea, pentsatu, milio zain, gaur izango genuke milioiak. Pesetetan edo oso dirutza, asko kostatzen zen, liburu bat ateratzea. Esan bat ere merko, horregatik errege bakarrik altzuten, diru asko, klasenako. Eta bertan, liburu hauetan agertzen da lehenengoz hitzau. Ez da, nion beste dokumentutan agertzen, claro, euskera zazten da idazten, eta agertzen da Euskal Herria. Zer esan dut Euskal Herria? Zure? Bale, bale, behar du, behar du, behar du, behar du. Zer esan egin, lehenengo, da, zara, kiratzi zuen, araban, agartu zan liburu hori dela bitxi, agartu zuen ez, uste honi, eta ez zaten da, antzinako liburuetak, zeretan ditut, ezagutu, Euskal Herri hau, nola behar errege batek poblau. Zure, egin, afarroa esari da, lehenengo iratxe hori. Ba, lehenengo definizioa, hemen agartzen da, hitza agarritzen dute, baina lehenengo definizioa Euskal Herria, maten dugu, azilarra. Bero, bera, zeren eta horretairu bat dute, garren urtean. Zein haunitz moldez eta diferentekin mintzatzen bai dira Euskal Herrian. Eta oso hendu nertzen da. Zaten da euskera bat duan. Nafarroa garaian, Nafarroa beran, Ziberuan, Zuberuan, Lapurdian, Bizkaia, Gipuzkoan, Alaba herria. Arriba herria ditzen. Eta bertza biz lekutan, baina herria hor da lurra, arrabatu lurretan. Hau da euskararen lurra. Herri da txori herri, ez da txorien herri bat, baizik eta txorien lurra. Goierriak ez dira goiko herria, baizik eta goiko lurrak. Beterri ez da beko herria, ja, beko lurrak. Idi herri da lurra galtzeko idia. Bai? Hor duen, hitzaren konposizioan lurra. Euskararen lurra, ez du beste ez. Hemen badaute kuku herri. Kuku herri, da bat. Badaute baiara txiki bat kuku herri. Kuku herri, ez da kukuen herria, baizik eta kukuen lurra. Bale, baina gitu, bertzen egin lekutan. Zazpi provintzietatik non izabiten zan mila zeiru eta brotairu harren urtean. Bale. Hor, bueno, ikusiko dut. Ez dara gaza, podemos creer que serían... Horrek, horrek, bertzen egin lekutan. Podemos creer que serían La Rioja, noski ikusi dugu, hola gala. La Burega, Rioja, Burega, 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 Riojilla, orain Burgos da, baina Rioja da, berez, lurrez. El Alto Aragón, jarra teguruda, ikusi dugu, hala da. Bigorra, hor batuta enukan datuak, zira investigatu mendatu honi, baina Bigorra da, beharretik, horra, horrengokoa, horrengoko baiara, no? I algunas comarcas de los altos pirineos, hoy francesas. Osa, ez da nuez basa, honetan bilen investigatu duena, erronkariko gainera, horren buruko horkoa. Eta hor oso ondo ezagutzen duena, zuena, hor itxasen duena. Eta egoaldean, babitu, nia zeiren denuta margarren urtean, konkista eta onda irota hori urogei urtera, euskararen muga eta faila dela esaten dute, ja? Duena, galdu zala esaten dute. Eta zeiatik ez da galdu hor duen biztaia Gipuzkoa eta Araba? Zaten badut, konkistatu eta dugu komendera bertan bera datorrela euskera, zeratik esan gertatu hori aina egin dene. Ba, horren azalpena da, dira forua.
zer dira forua? Ba, orain urteko euskaldun batentzat, foruak, euskera, kultura, dena batzen. Zuen bereizte. Zituen bereizte. Hauza berazan, ustartu eta zen. Forua gartzea, euskera gartzea da, euskal nortasuna gartzea da, hiltzea da. Hauza berazan. Zer dira forua? Komunala, osolana, herri kolektiboa, baina politikoki zer dira? Ba, instituzio propio batzuk oraindik egitzen. Ez zuten euskara bultzatu bai, baina ez zuten kontra egin. Hori Mitxelena esaten du. Ezin genezake euskararen kontra egin ziren. Eurek liburuak eta idazteko ez zeude. Ez dute ez da Zaldibiaren liburua, arredazko liburuak ez da plazaratzen. Ez euskarakoak ez erderakoak. Zer, esan bere gauta. Baina, instituzio propioak ditu bitartean aurrera egin du. Luis aurrera, eta nire horri koalitzea, Gernike, eskait, tarralaz eta gertzen da, transparentzia eta. Diputazio, zorralak eta ba. Carlos el Falsaio del Quintoren, mene motea, eskait, vale? Mendietaren padro famoso bat. Eta, baina, non zentzu ziren, euskararen kontrako lehenengo erasoa Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarra garaia. Hasi ziren ja 1982 urtean. La lengua siempre fue compañía del imperio. Eskoletan erasuna, 1770 urtean. Solo se puede, ez dagoen aforuan, hor sartzen dute buru. Eskolak agertzen dira oso berandu, eta eskoletan ez daude foruen barruan, eta hori ja, herri agertzen da. Administrazioa, Espainola jakin behar. El Consejo de Castilla, oso esaldi esanguratsua. Utilizar instituciones y providencias muy templadas y disimuladas de manera que se consiga el efecto sin que se note el cuidado, porque en Navarra se habla vascuence en la mayor parte y van a gobernar ministros castellanos. Elisa, instituciones, en la que se ha mucho luego la Ramendi, en la que se ha mucho luego el Chol, en la que se ha mucho luego el MAP, Euskal Sale, a Paisa. Hay instituciones, Beti, Euskara en contra, Beti, Nafarra en contra, Conquista, Baimilla, Berreun, Barregol, Tecoa. Ba, 1952koa beharrezkoa izan zen Vatikanoaren parte hartzen. Frantzian antzekoa, antzeko legeak ja hasieratik. Gure kasua 1720 urtean, konkista ostean, inposatzen ari ziren. Hau zara, eskola, administrazioa, frantzatik zetorren guztia, euskaraz. Espainia da Castilla. Madrid centrifugado, esaten zuen artea egazen. Conciben Espainia como Madrid centrifugado, todo es igual. Madrid... Ah. Eta lehen borboiak pasatzen zirenean espainola, frantsesa da, dituzten dago, eta dagoela espainol batua, ez da existitzen, eta berak sortzen du. Real Academia da lengua espainola. Ubaino, egun da pikurte horren dago sortzen da espainol batua. Etxe ditu duguna da espainol batua, ez da espainola, dekretu beharko asko, garagutama, dituziko dugunez, baina etxe ditu da, da, arreglagoa. Eta hori hasi izan miaz asko dieron urtean. Deseo de recibir todos mis reinos de España a la uniformidad de las unas mismas leyes. Usos, costumbres y tribunales, gobernándose igualmente todos ellos con las leyes de Castilla. Zer dago? Ba, katalanek esatu dutena. Urte honetan, barriro konkistatu baituzte urte honetan. Urte honetan, gu honen kontra bili ginean, eta honek azkenean sartu zuen ejertzitoa gure kontra, Bartzelona hartu, FTA hil, eta ja, gure legeak forua bertan bera gortatzen dute. Eta bila, dekretos de nueva planta, eta geroztik katalanak, bat izore, borboiekoaren guztia buruz bera gartzen dute. Eta bitu ze txartu ikusten dituen, ja orduen, ze William von Humboldt, zan garaiko linguista importantena, munduko linguistarik importantena, alemana, esaten zuen. En menos de un siglo, quizás desaparezca el vascuence de la lista de lenguas vivas. Mira, sortzimenta behar, zegoen dena berren. Bitu ze txartu ikusten dituen, ja, komentu horretan, baina txarra horretan guaz, segoen komendean. Zer gertatu zen horrengo komendean? Bigarren konkista, gure bigarren konkista, gure konkista, zertzen da, Nafarroko estatuna, eta bigarrena da foruena. Foruak, zer dute foruak berezi? Ba, foruak dute berezi, direla gure lege propioa, herria sortutakoa. Ez daude legislatzaileak, ez daude tipu batzuk oso interesantea, eta inteligentea batxin dira esaten dute bitu, hala, lege laborto bakarri, ez. Dira, herritik sortutako legeak interpretatu behar dira. Eta juezak dira interpretatzen dutena. Da, gau, Inglaterran dagoena, Inglaterrak ez dekotu konstituzio idatzerik, baina, hain ez dago horlako polimarki. Da, kasu dira, da? Guk genukan, egoera juridiko bera bat Inglaterran dagoena. Eta zer du berezi? Bertokoek defendatu behar dugula miliaren bitartez lurra.
Oda, ez dago espainol ejerzitorik ere. Bertokoek defendatzen dugu, gure kasuan, bizkaiko kasuan, hasta la rol mala esaten dute, eta hor? Baina, promitzi dutalako guztietan da horrelako legenda bat, gure kasuan, hasta la rol malako. Dengo karrizar, galdu, ditu nuen daude muga. Badeko, lortu dut, 1810 urteko koket frantzesaren funtzionario baten lan bat, non ziren euskararen mugak, eta esaten du. Otzagabia, Egi Berri, Ahoi, Zorabe, Larraona, Salvatierra, Agurai, Nino berau, margoztu dago honek egin dagoena, baina hori berau, Orduña, Salcedo, Orduen, beko lautada ez, baina Nino Araba, eko eskaldun zen, 1810 urte. Vale, eta Montañez de Santander, nik horretik ez dakit non ipini hori, Montañez de Santander, kantabo ebe galdetu diet, baina ebe ez dakit non ipini, eta hemen nik uste dut hori enkarterri buruzari dela. Vale? Bitu, Kusi, Estella, Pamplona, Euskaldun. Urreko karrizaretan dena galdua, bigarren karrizaretan. Eta hori agertzen da Arturo Campione inguru baten, eta Bolinero de Erraun, Tintuneroa. Hau da, Untxiti, Iruña, Zangozako meridianean. Hau, ies egin behar du, Amerikana, gerra karlistan, bigarren gerra karlistan, eta datorrenean, bere euskaldun petoa, datorrenean, bere herrira, esagun euskaldun. Zer? Foloa galtzea eta euskaldun hartasuna galtzea jarraiko euskaldunentzako gauza. Eta espainola beti utzira behar du. Egin partzia, rekomendio. Kitarra los fueron no suficientes. Tenemos que quitarles ahora a bien. Mentzako be estor dugu. Badakite. Vale. Eta guzti honen adierazgarri da baiara, da euskara aldena azkeneko baiara. Zagutzen duzu hori hori, seguro gozaretela, dira. Ahora es que igual engañarse, hori da Roncari, Roncari herria. Ugaldu ugarte eta merezira irakurtzea, ze agertzen da, zelan desagertu da euskera, oso bila baina, foroa galduta. Ugaldu ugalde, Martí, 1977 urtean hil zen, Roncariko azken euskaldunetarikoa, bere biloak idazten da. 1876, bigarren errakarista de Bukara, es un año clave para entender cómo se inicia la desaparición progresiva de Euskara. Euskara da, bertako dialecto idazten den modura. La abolición de los fueros supuso la aparición de las fronteras con la consiguiente presencia masiva de carabineros en el valle. Ahora, barande bolde con muga es el de él. Barande coequín, euskera segiten zan, beste aldera pasetan zan. Ese mismo año, finalizada la guerra carlista, llegan al Roncal maestros de euskaldunes que prohíben y castigan en las escuelas el uso del bastonte. Seguidamente, vendría la construcción de la carretera hasta Isaba, siendo este un nuevo foco de castellanización. Por ella llegaron forasteros, procedentes mayormente de Andalucía y de Valencia, que venían a trabajar la selva de Isaba, también los vendedores ambulantes y los obreros que venían a construir la carretera hasta el llano del agua. Y de la conjunción de todos estos factores surgió el sentimiento y sensación, por la importancia, de que el uso del vascuence era poco práctico, sabiéndose además que la capital estaba mal visto. Era un idioma, estoy entendiendo, de cultura, sinónimo de incultura. Pasatzen dugu, erdia beti. Idioma de prestigio, garra karlista den ostean, idioma de incultura. Osteen urte eta hartu dute, baina hartu dute. Osteen urte, urte, hartu dute. Eta, kan, euskalkiak. Nostu dagoz, euskalkiak. Batuk esaten dute, altrioi eta ematan aurretikoa direla. Ez geratzu, behitzen dute, diocesiak. Hora, apaisen gauzea. Baizak diocesiak lortzen dute, eta zer moi egitarte, ba, bereizten gaituzte. Berriki, konduzuazo, esaten du, hiri importantenetik sortu direla. Hora, Bizkaia, Gasteiztik, Goi Nafarra Iruñetik, Zuberotarra Aterratzetik, eta, bale. Baina, bada beste azalpen bat ere bai, eta Koldo Mitxelak esaten du. Erdi aroan, euskara batua guazen. Hau da, Nafarra esumaren barruan, dialektoak eziren horren beste bereiztean. Hau da, gaurko dialektuen bereizitiazuna, gehiagoa da, Zarako eskola maino. Osa, Zarako euskera eta Lizarraga da Zarragaren euskera, batuagoa zegoen, ja, erresuma josita, gaurko euskera gara, eskosa berria. Eskauz, gertuago zeuden euskera, horrein dira, bosteun urte, euskalkiak, hau baino. Kontrastatua dago, ba, figurutan. Dago, dugu problemari.
Olguín esaten da, el fraccionamiento de Retal es consecuencia de la división política del país y la falta de focos culturales unificadores. Sí, esaten da. Estatua ez dugu horrez, euskalkia, ondino, kanpora antxalda. Zetaren ikusten dago izoan, gaur egun, oso argia da, paraldeetan da. Igual da, gero togin fekatua dago, ikastolet ditartez, eta iparaldea, ez. Doktor pizka bat, kanpora biltzen da, beste, martxa baten daude. Eta sortzen dira, ia, euskalkiri, kasi. Generazio nobita, euskalkiri. Igual dekat, iparaldeko. Eta zer dira, politika mua. Gaur baieko gu apizka bat fokos kulturales unifikadores. Kastolet movimendua, filaldia, eta kiser, ni bizkaia ez berra egiten dut normalien, eta hor, batura ez egiten dut, nire amamak, oina. Gipuzkoa, ikusten da. Segatik dino nik, bai, ni uste dara guztiaren konpendioa, eta segatik. Zer niretzako ez dago azaltzen edirez Gipuzkoako kasua. Segatik, hor, Gipuzkoarra, berbai, hitz egiten duzue, horre, honek, bizkaieraz. Eta honek, hitz egiten duzue, hitz egiten dabe, hitz egiten dute, goina far, bat. Bai, hala, Errenteri, Lezo, Donosti. Hone dira, nafar garaiko tenentzia. Hala, tenentzia de Isorrotz, bizkaia barruan zegoena, ordura arte. Hala, tenentzia de San Sebastián, Lapurdi barruan zegoena. Hala, tenentzia de Iputz, zuek Iputzak zari. Ipuzkoa da, de Iputz, Ipuzkoa. Eta horrek dira be, Bardulo, Kalizkio eta Otrigoie mugak. Hemen, modu batean, guztia lotzen da. Baina baita, osa bat da kuriosoa. Honakoa, Gasteizera, begira daude, horre, posibera Gasteiztik be, etortzea, euskalkiaren dezuletzea, konduzuazin, nien bezala, hone, gehiago zaude, nahitza begira, eta hone, gehiago Pirineo, Trantza begira. Naturalki, baina horrek markatzen dute erlazioak entean artean. Horrela, niretzako dena dute arrazoia. Arrazoi pizka bat. Baina, badau, euskalkie, jatorri politiko batez, behitzen du dezakeu. Zer bat euskalkie du, daude, ba, ez dakik eusinu, batzuk sortzi, beste batzuk zazki. Baina, gaztelania erlazai garrota mar ditu. Eta zen bat eta iztu milago gehiago, behin lezen dute eundaka, ez dakite ja, hitz egiten dute idiomaz inglese, ja, ez da un inglesa. Hade, idiomaz inglese, da, inglese, literario bat, estrategio bat, hitz egiten duguna, baina ekin ezten duzu amerikano bat, epintzen duzu ingles bat eta austriano bat, eta ez dute elkarri nortzen. Gara dute, batuera gari bat. Gara dute ingles batuera horretara gari bat. Ez gara gari bat, hain behar dut. Eta zein da azkeneko eraso bortitza, hain imperialismoa. Hori izagutzen duzu, eh? Ez? Bueno, eta beste hori be, bitu batzuk, ikusi nuen barrio TV notaz hitz egiten. Revolución francesa, egalite, igualite, fraternite, naumila euskaldu, euskeraz hitz egin dutelako, burguesa eta aristokarra direlako, bai, herri sumean ekasaria, bai. Zalako bezurra, gandetara eroan, eta herria bertan dira. Euskeraz idaztia batik, giotinatu bat. Represio oso bortitza. Frantziko Errepublika bat. Eta gero, bok polapatik. Zerra bok polapatik. Bretainarrak eta iparraldean, eta iparraldeko jendea, primera linea, denak gila, karne erren. Paraldean daude, bok polapatik, eta Bretaina, baina ez dago Parisen. Eta honek egin zuena, badeo daki. Espanol, haula idioma del imperio. Guztio batu ziren, Vatikano, Frantzia eta Espanola. Eta azkenekoa, nik hau bizi izan dut. Hau, ja da, historia oso bertukoa. Egoaldean, industrializazio bortitza. Iparaldean, hot bat, turismo. Frantziarrak etortzen dira, bertara bizitzea, Parisparrak, Britainiarrak, ez daukatez zer ikusi bertako jentearekin, baina bizi dira frantzesak. Ipopulatu egiten dut. Eta gure kasuan, Unamuno Bilbotarrak esaten du. Eba, espezie zestini, zinkaia fuerza humana, pero se puede impedir su extinción. Mune por rey, vida, no un huevos. Hau dute ez egin, berez, hitz egiten du gorrea. Hori pentsatzen dut espanolak, eh? Berez hitz egiten dara erdera hemen. Naturaltasunez, normala da. Hore, da izkuntza bat, superiora, goiko izkuntza, hori pentsatzen dut. Ni asko gaten da de Madriak, eta asista batekin hitz egiten dut, hitz egiten du. Normala da, ez egiten dut euskara berezkoratzea, galtzen dut, normala da, euskara egin dut. Naturala da, superior. Frantzese zeraten esan,
esaten zuten Lima Rurales, ez zaten desprezuzko espresine badakate, ez zaten hau burra etortzen, baina arai horretan esaten zela, Republika Garaia. Bitu, 1877an Bizkaia Araba Gipuzkoa eta Nafarroa garaiko biztanleko 52 euskaldun zen, gehienak ere bakarra. Ehun urteetan, gerra karlistaretik doala Frankora hiltzen den garai horretan, 125a, erdira, pasatzen gara, euskalduna. Eta gainera, ere bidunak. Ja ez daude ere bakarra. Nire mama zen ere bakarra, pasaren mendean ditzen. Azkeneko, euskaldun ere bakarra, pasaren mendean ditzen. Eta ez da konturatu ez. Ez dokatzen monumenturik. Baragoen mila urte ondoren, ez daude euskaldun ere bakarra. Zor, bueno, eta bat ez dakit badau. Badau, monumentu bat egin barzen. Eta nik ezagutu ditu dena, pasaren mendeko ari da. Baragoen mila urte ondoren. Eta, bigarren euskara batua. Sortzen da. Ez? Bueno, horrela guaz. Ego ez. Taki. Ba, aurrera joan egite, baina Gandiaga esaten dute, botak direla honako zonak edo Gandiaga. Eta Gandiaga esaten dute. Hemen euskaraz ez dakienak, bera erakingo du zeratik ez dakien. Baina hemen euskaraz ez dakienak ez dugu uste, euskaraz egiten. Baina, eta hemen euskaraz ez dakien arren, euskaraz bitzatzen ez denak ere, ez dugu uste euskaraz egiten. Erabiltzen, ez bada, hile egiten da euskara. Ez da esagatik, baina epatzen dizut, badazpada. Niretzako da, kondolizatuaren sindromea. Zeratik, hizkuntza bat ez da galtzen, ez da kitenek ikasten dutelako. Imperialistek eurena inpozatzen dutelako bat zen. Bere zerri batek ez du bere hizkuntza bertan bera izan. Beste batek kanpotik ez badatu eta jipoitu ondoren bera inpozatzen ez badute. Eta hori da, hemen eta mundu osoa. Mundu kasua, edo kolonialismo, kasu guztietan. Bat, kolonia bat, hori hau zezek esatzen zuen bezala. Kolonia espanyola eta frantzesa, dugu bat iratzen zuen, adion hori hau zez, eta zan katedratikoa Oxford, Cambridge esan, ez da gero, hori bizia. Eta gaurko eguna, ba, denetarik, ilegala, alegala, ez da existitzen, benigua kreer, denetarik. Ez da unika osa unifikatu bat. Hor, bueno, hemen, ilegala, alegala, entrebinu, gure artean ere, eta zistitzen. Hon barri da, Gasteizera euskara ikastea. Bertan ez, da Burgos, Argente. Bai. Trebinu, entu zan, konkistaren ostean, ez zuten lortu plaza hori, eta pasatu zan, erregaren familia. Gasteianen errege familia. Tokatu zuen Nafarroko erregea, insurako lurreagatik, eta bentu zan Nafarroko, oi, Gaztelauen, erregearen esku. Eta honek, eman zion, marriketarrei, Laurion urte gero hau, barreon tapik urte gero hau, ez urte, sekular, hori, hor, bebe, egon, berriketarrak udan, baina bertatik nortzen zute sosa, diruak. Eta gero, 1900 tapiko garen urtean, banatzen bidean enklabe hauek, barrio, arabara, bortatu beharrean, normala denez, ez dago besterik, burgo ez zirotu dut, burgo da zen, kaso pista. Zeratik? Politika, hati. Zoski, zau, asalte historiko dut. Bitu, euskaldunen portzentaia, bitu iparaldea, ondo, ez dago gaizki. Eta gau eta marra, laro behia, hor, noski esetz, da arrasau. Ez dago gaizki. Eta, ilegala, alegala, diglosia, bo diglosia dutxean bizi gara, nik aldatak ondizinaz, erroiaz, egunero, bilbo, noski, eta besterik. Eta, etxera guntatzen ezenean, emazteare, erdaldu da. Umeekin euskeraz, umeazekin euskeraz, baina galdakoko eguneko iduro baiak ez dakit euskeraz. Ni, behar eta jaiozanean, 1942 garen urtean, 6.800 biztale zituen, denak euskaldun. Eta ezen urte goroago, ni jaiotxeraz, lau batik biderkatu da herri hori, eta bakarrik eguneko gota guzta ginean euskaldun. Gaur egun, eguneko amabosta, dio eginda euskera. Jakitea, baina euskara bizitzea ezinezkoa. Ezinezkoa, ze barrikoak ez daki. Eta ez duela jakin dut. Eta duen, nik Nafartarren goiburu hau erabiltzen dut. Aberria zea, herritarra zeen txako. Hau da, ane uren goiburua, hau da, Nafarri Fransoien goiburua, Pro Libertate Pra Patria Higienes Liberal Estate, latiniz, baina gero gara nirek euskaratua eta mendigo zale, Iker gaiazte, kudarien, gaiaztegiren, goiburua.
Alergiazkia, hau da, ez dugu behar bakarik estatu bat. Estatua ez da helburua, estatua da erramienta bidea lanabesa, behar espaz eta euskera berreskuratzeko baita, baina libreki bizitzeko baita, gure helburua antolatzeko baita. Hala, behar ezko lanabesa, behar ezko lanabesa, behar ezko zure estatua da beste, ez da beste, ez da berdiko bidetik, ez da berdiko zer, ez da autonomiarik, ez da horrelako txorrari. Ez da ez ez dira. Zure helburua ez da bezara, edo ez da, ez da beste. Eta ez basara, ba, beti dauz, horrelako ondoria. Baite, bakarri da, oportunera aukeraren momentua, no ez etoriko lan eure etxak. No, aurrera egin, egin eskuntzaren. Horrela egin, ezaten duena, hiz egiten duen herriaren desagarpen, hizkuntza baten desagarpena eragitan gertatzen da. Hiz egiten duen herriaren desagarpen fizikoagatik, arabiarrak, espainiarrak, india, amerikarrak bezala, edo apurka-apurka. Azken honetan desagertzen duen hizkuntzaren jabe den herria, sujeto politiko edo agente historiko ahuldua da beste herri baten hizkuntza politiko bat, edo estatu bat, beraz, violentzea. Sekulan ez du herri batek violentza fizikorik ez bada medio, armatu azken batean, den hizkuntza hitz egiteari utzi. Eta gaurko ejertzitoak eta lengokoak badio. Eta, izkide. Zein da gaurko euskararen egoera? Ba, bitu, ikusi genike, edo, botella, edo, bueno, ez da txako, nahiko dut. Kalbet barometroa, 2008ko datua. Munduko hizkuntzen pisu indarra ikusten du, hau eta bakarrik hiztuna. Sartzen du internet, zenbat internet web horria daude euskara. Sartzen du lehen hizkuntza, zenbat pertsona dute lehen hizkuntza ez, ez? Euskara, ez bakarrik jaki, baiz eta lehen hizkuntza ez. Iburu populua, itzulpena, fiasialtasuna, sartzen ditu datu guzti horrek, eta hobekin dagoena da inglesa, bigarrena gaztelena, hirugarrena frantsesa. Horietarik bi, gure etzan, euskara. Eta euskara, ba, Kalbert barometro honetan, 51. hizkuntza da. Zenbat hizkuntza daude? 6.999. Eta, euretarik, 1.999 milioi bat hizkun baino gehiago. Gure kasuan, 800.000 bat, izango gina, teke, populuaren neurri horretan, gaur egun garrena. Baina, ikusten badugu, herri honen indarragatik, 1.999 gehiago gora egiten dugu. Zer bezala idu horrek, herriak baduela indarra, gure euskera manejatzeko egoera hain kontrakoa den honetan ere. Ba, lagoin garrena gara iztun kopuruan, baina herria beste batzuekin konparatuz, egunio fuerte. Eta, etorkizuna, zer da, ikastolen esku, ba, holan bada, iparaldean, jai dokau. Duzi dugu, euskalduna badela, barnek aldea, zentai altu baten, hemen bezala, baina eskolaratuak eguneko 10, 14, 15 gutxiago. Eta zer esanik ez, duela inguruan, zer esanik ez, ari dira. Eskolaz, eskolaratuak. Eta zehaki da, ez da ikasten zaila dela, hori pentsatzen duzu, hori sartu diguz, hori saldu digute. Bueno, ba, gaur zer gauzak asko, neurtzen gauzak aurrera doaz eta evoluzionatu egiten da hogeira eta gara nortu daiteke, ba, estudio bat egin dute. Silicon Valley-ko indigoen enpresa, oda, amerikanoa. Hain Silicon Valley da munduko lekuri potenteena teknologia. Egin, berreuta gota mailu izkuntza aztertu dute. Eta hainbat faktore aztertu. Zer da faktorea? Ba, objektua eta ditzaren aurrenkera, zer da hori, ari direz. Ikusteko harki. Erderaz, eta inglese zero artikuloa horretik doa. La casa, de house. Erdera, euskeraz etxete. Ez, etxe, a. Ez erra normala. Normala, horrekin konparatuz, ez munduko izkuntza guztiekin konparatu da dugu. Kasu honetan, 49 izkuntzekin. Konparatzen dugu euskeraren hitz egiteko modua, morfologia, fonema eta arrez, konparatzen dugu. Eta zer egiten dago zera, ba, kurioso. Arrarrena, bale, Mexikoko hizkuntz arrarrena. Arruntena, indiera, indian hitz egiten dara. Hoi ba? Gehiari errepikatzen den, munduan gehiari errepikatzen den eskema bitu. Eta bitu, arrarrena artean daude, ingelesa, frantsesa eta gaztelera. Bitu, hori behar dira, arrarrena. Bueno, ikusi gure euskera. Eta euskera zer da bitu da. Ba, 49. Tik, 49. Hoi ba, arrarrena pura dira. Argita, garbi. Zertatzen duena indartxo bat dira. Hau da zientifikoa. Bestea da, pertsona da. Gutsako zera zaila, ideaz den, edo zein izkotxa. Gaztelania jakin da, ba, romantxeak agian errezago. Ja, Rusia da, oso zaila, baina ruso bat entzako, ba,
ez nobe, ozaki, erosien izkuntza, Rusiekin erlazio da duela, Ukraniana, eta espainola oso zaila, ez da apetitua. Ez da apetitua hau da. Bale, ja bukatzen. Konklusioa. Euskararen muga historikoa eta indar politikoaren mugak mende bat gero hau da. Konkistatu mendoa gero euskara atxera. Eta esaten du, esaten zuen hasieran Koldo Mitxelenak. El verdadero misterio del euskara es su supervivencia no su origen. Eta berak erantzuten du, Antonio Tabarrekin batera, beste urte batera. La lengua vasca se conservó probablemente porque los vascos, como los cántabros, se rebelaron contra los invasores y no llegaron a ser incorporados a los reyes francos y visigodos. La pena para quién. No sé quién. Bueno, por aquí tiene que estar en un terreno sumado, en un estatuado, en un sumado modular, tal vez con esta industria que se la. Todavía de la está ahí en un escaldonec, de este link, en un arco de Sentotu. Eta, azkeneko, reflexiñoa, euskararen aldetik. Estatu izkuntza diren guztiak bakarri da parte ziurtasuna horien etorkizuna. Bakarri hau kasu erraro bat zala galiko edo dute, galiko edo dute. Irlanda, edein, kasua horien estatua zazpirin urte munterako izan zan, mila, oza, nama bigarren mendetik, mila beratxe dut eta piko garren urte arte, eta hori dako ja esan existitzen. Beran dut zain, galiko erentzako, eta engarren independentzia. Baina beste kasu paradigmatiko bat da. Latina. Latina Europa guztian hitz egiten zen. Gero, bakarrik, kulturako arlo horretan. Newtonen liburua, bidea latina ez daute. Eralde ez, amazazpigarren mendea. Latina zelako, eskutsa zientifikoa, apaizena eta eskutsa kultu. Bai, gaur egun non hitz egiten da latina. Vatikano. Vatikanoko eskutsa ofiziala da. Vatikano lan egiteko, Baizik eta abarrek, garritela, latin erekin. Zeratik, talako, bertako, izkuntza, ofiziala. Ez da, ez diri. Hebreiaren kasua, askoz bat, zen paradigmatikoa da. Jesus delako horrek, ezekien hebreiaz. Arameo zaitzen zen. Ezekien, ama izkuntza, arameo eta pasai. Igual, ezekien bestikuntza, baina hebreia zen, bakarri liturgikoa, latin erosala. Gaur egun, zer da, berri izkuntza. Estatua lortu, eta berrogeta norbite geroago, naturaltasunez, horko umei, esaten bat diosu, hebreia da, zer, ea, betiko izkuntza, beti erakit hebreia da, jaio nintzen, eta nire amak egin, eta ez da, zatago da historia, bu, ez da bila, ez da batxera presa. Naturaltasunez, judio bat entzak gaur egun, hebreia da, nire izkuntza da, estatu izkuntza denako, eta ikastoretan, kasi dutelako, ja, bigarren, bigarren generazio bat, utxi gara nagoen dira hortik, eta horra, heldu ziren judio guztiek, zaukaten, egun daka izkuntza. Alemana, inglesa, laguntza, bere herritik. Eta horren, estatu ezberdinetik. Horren, pentsatu, eta azkenekoa Jerusalén post, judio batek, esan dakoa. Horregatik. La cultura y folklore vascos están también en riesgo de desaparición. Si la región vasca continúa siendo un apéndice de España, Francia y Gaitudoni, es muy probable que se desvanezca completamente. ¿Cuál es la única fórmula ¿qué puede salvar? Bajo debate, tonto, agresiva, seguro. Un Estado vasco, en el que todas sus instituciones de autogobierno, la burocracia, el sistema educativo, los medios de comunicación, se han puesto a su servicio. Nada, el cajón de nada. De cola. Y bueno, si alguien se ha tenido un campo hasta debate, decía, un arte de humo, esa cosa. ¿Vale? ¿Quién está teniendo? Vale. De este. ¿Vale? La... cuatro, ¿no? La que te has contado. Vale. Caldea ahí. La otra suerte. Euskararen Katalunian, duki dutela autogobernu bat, eta dutxatu dute, izkuntza hori. Deko, berezintasun edo errastasun bat. Nire inguruko guztien, nire maztea barne, euskeraz ikasten ari dugu da. Baina, horregatik etorreta, horreko, ez ba, oso ordu asko sartzen, eta inguru batean sartzen, ez dozu sortzen. Baina, eurek, berediko lagun bat, eskondu dena, katalan batekin, hitz egitea, urte bat, baino gutxeago behar duzu.
gero ja idaztea eta gramatika altza baditu bere zeretasuna. Baina hitz egitea oso erreza da, gazteleratik katalana pasatzea. Baina txuk pentsatu zuen inguruan joriz da legin du euskeraz ikasten. Duneko portzintai altu batek. Katalanez hori alegin du eta lortzen dute. Gure kasuan askok ez dute lortzen. Zer, eskuntzak oso berdinak dira. Guk eman diogu gaztelanari gauza asko. Adibidez, bost bukalde ikitzea. Hori euskeraren, euskaldunen artea sortu zelako gaztelania, muga horretan, gure bat agustu horretan, euskera erdera baditu gurea diren gauza. Adibidez, ez du ahoskatzen bera, adibidez da. Baditu gauza batzu fonetik, baina orokorrean oso. Ni hau beste faktorea badago, ni edo, bueno, unak unu esatezuna, euskara berez gatuko daba, baina ez hori bagarri itzun zaten. Esatezun, euskara ez du garzertago balio, hori esatezun. Eta hori, berak esatezun, eta beste emingo, beste agintari asko. Orduan, gado, jende pixkat, goi mailan dago jende horrek, eta ez da dinamu erabiltzen, be mailan dagoen jende, ba, ikusten dute, ba, bai, arrazio dizu, ez di zertarago balio, hori, ez da, erabiltzen. Katalanian, gaur egun, Katalanian gaur egun, goiko agintariak eta erabiltzen dute, eta herritarrak ere erabiltzen dute. Hor, bado, hor, beste faktore batzuek, hemen asko zuten albatzen, ez, imperioak iba, baitzik, eta bo jendeak ingin dute. Ni, a ber, egun ipini doana, bakarri da, ikusteko badagoela arrazio bat. Hala, estatua eta aginte politikoaren galtzeaz eta euskararekin. Ez dana esaten, horrela dago. Badaude, noski, beste batzuk gainezka jarri dituguna. Eskola, administrazioa, horrek sartuko ditua, administrazioa, noski. Bizkaia, momentu batean, emetxibarren mendean, akizu esan funtzionatzen zen. Baserri bakoitza, pertsona bat, bosketa bat, egiten zen, esatu batean izenak sartu, atara, eta askotitik, doa juntetara, zuen kasua itinerantea zan, doa askuntetara, getarira, dotorozara, zuen ditu baten zaizu. Eta bertokoek, ara joateko, momentu baten behartzen dute erdera jakitea, gaztelan jakitea. Diputazioa behartzen du, eta zer gertatzen zan, ze ezin zara. Egin bat horretan ezagunen erdaldunik, hori bizkaia bat. Eta egin ez tamakola, zaten du, bueno, euskera segin dugu denak ulertzea. Zena ez eta legea, inposatu, tampoko legeak inpozatu zikorregidore bat dago, ez aztu. Hora, gaur, birreia, Nafarra Barraian zenaren korregidore bat zan, eta horrek, erregearen representazioa dauk, eta zan, importantena. Badao diputazioa handura, korregidore, bai, Osa, Espainia kontrolatzen du, nik ez dakit erderaz, erderaz egin bat dozu. Inau hemen, inato, egin ez modu, esaten, bai, horri zen, horri, eta hori, erderaz egin bat da. Artikulo 33. Hor da, ez pentsatu, hain erreza dala esan, ez, dozu egin, ez, ez, gau tipo bat hori esaten duen, adator erregaren izenean, eta esaten duen erregaz egin bardara, zenak ez daki euskeraz. Osa, ez da gina erreza dozu. Ez, ez. Esateko, egin gina errua. Egin, ez da bie gaude. Kondo motxeberak esaten duen, kontra eskuten egin segura egin, eta bereak gure, fora, egon ziren bitartean, ez du atzera egin. Du, ez dago, literarioki eta ez du arrega egiten ere, ez. Ekin, eta horrek, baina dira, bere kontura. Kasa, ez? Beti, sotanatean. Ez dira instituzio propio. Baina erdearekin behar zuten bultzatu. Zuten erdea bultzatu. Zuten erradazko liburuak, ezker erradako kultura, zuten hori bultzatu. Naturalki hartzen ziren gauza. Eta zer naturalan txasan, oso da nire. Berikoa guztien artean ordaintzen zen. Albaitaria, herrikoek, batzen ziren, eta bueno, behar, derrama. Etxe bizitzako gauza bera, baina herria azata. Baina, eta hori da. Maestroa eurek hartzen zuten. Eta ez esaten zuten, jode, zelan klase, izkuntza bihurtzen zen, bihurtu zen, esaten zuten, ba erderaz, bentsan indunea, jakin dagian, erdera, ze euskera ja, desprezatu izan zen. Eta bitu zer gertatzen den oinatik, eta gaur egin, pasatu zen dugu. Lanea, oinatik. Oinatik, berez, bizkai tarraz hitz egiten dut, ez? Oinatik sortziru eta berro, eta beratzi garen urte batean, independentia ziren, ez? Kasu feudala bakarra Bizkaia eta Gipuzkoan, oinatik zan, inbaratarrak, dakizuela ez igual, eta momentu batean, Gipuzkoak erostu dugu nire, dakizuela kizuen, baina, hori den klaben momentua, tremen ikusi dugun bezala, teniak esatu dut, bueno, ara barra edo Gipuzkoarra, edo Bizkaitarra, baina, bueno, muga datik, eta esaten dut Gipuzkoa, baina, horren beste dut, baina Gipuzkoarra, bazertzen da Gipuzkoarra, bale? Baina, Elizaren kontuetan, datoz, Gipuzkoatik, Gipuzkoa zitz egiten dute apaiza. Eta horre,
Gipuzkarrak zan goiko klasearen euskera, eta bizkaitarra zan beiko klasearen euskera. Eta behin dinik, nire adekoek entzun dier. Oinatik esan ez, joek ze polita Tolosa da, guk bizkaira bandarra itxe ditu dugu. Ze polita Gipuzkarra, ze polita Tolosa da. Ze polita, ez motxa zer da. Horretik, hogeita bat garren mendean, berrogei eta piku urteko jendeak pentsatzen du Gipuzkarra polita hua da. Ditu zelako, indarra daukan ere, Eliseak, joeko agintari entzutea ere, azuk esan duzuna. Guzti bi horra, Horrete guztiotan, ez, horreiz eta puntualki hori pini, hori desarroiak lan gara. Horrein esaten ari zarena, hemen ere entzun izan dugu eta geure artean erabili, baina Tolosako hizkerak gauza badauka, eta da, garbiago hitz egiten dutela, guk gaine laburdura ez dutela egiten. Eta bizkaitarrak oraindik askoitiarra baino gehiago egiten dezute. Bat, bi, apaizena. Hemen alegin asko egin zuen euskara egiteko Don Anastasio. Eta ari entzuna da, Kardaberaz taldea sortu zuten gainera, Kardaberazek esaten duela, euskaldunak euskaraz egitea jangoikoa nahi duela. Deia orduan, Kardaberazen garaian borruka horrekin zebiltza. Eta katalanana. Orain, katalanana eta eta amentxe, ingurikoa. Nik, zemat urte izango dira, berrogei. Euskeraz ari ginen, txapeldun, bazarritar jiteko euskera besterik etzekiela zirudien batek, esan zigun, ezei oso euskerarik egin ezertarako ez du baliota. Bera euskeraz ari zen eta etzuen ematen askoz gehiago zekienik. Katalunian, izketan hiru pertsona geunden, bi katalanez ari ziren, katalanak aldetzen dio besteari, honek ulertzen aldu, ba ez, are katalanez jarraitu zuen. Borrekin ez dut esan nahi, erdaldunen aurrean euskaraz egin behar dugunik beti, baina bueno. Nik horrekin nue Gandiarena. Bizkaieraz egiten dute eluzia batzuk eta beste batzuk ez, Bizkaiko garbiena, Bizkaita garbiena esaten da mundakarra da. Guk ezagutzen dugu. Egiten elipsi, beste guztiek egiten dugu, egiten duzuen bezala, gutxeo edo gehiago. Baina ez dutenak egiten, antxa, iran mundekarrak erratu dute horiek, mundakarrak. Bai? Katalanena, bueno, kardaberaz, emberdinagaz, aten dute gala euskara garbiena, bera egin bale? Baina, arek esaten zuen hori, apaizak erderaz egiten zutelako zermaiak egiten zituztelako. Bai, kardaberaz, galduta dagoen idazle hori, bentsat eskoletan eta ez da, nik, ez dut, ikusten diguruetan, eta esaten da, bere euskara gala garbiena. Eta azkeneko katalanen hori ni pasean zutu zait pila askotan, gazteekin baita. Osa, egotea, bos bi barri zait. Bertuena bi badaude katalanek, katalanez azten dira, eta barri da, beste zazpiek egun, berreun, edo bik egon egin guruan, barri zait. Dure, katalanez hitz egin dute. Ondo edo txako, bueno, lortzen duteena, momentu horretan da, besteak horretatzen dira. Hori, eman, nolan, jakin behar da. Buru erabili behar dugu, noiz erabili euskera, eta noiz ez, nire ustez. Bara, bete egin behar da euskera, ez eta, batzutan egin bai, azkipiko herri baten, bat, ematea apurbetea bai, errena, ekasi zui da gina punetera bai. Baina, ez da gehan horrelako baten, ba, esaten ez, Madrilen zan gure, lau, ibar ez zain konbenio. Ba, konbenintzaren erabili, usteo, azkipiko herri baten, kanpostar baten horrean, euskera zain behar dala, eta ikasi zu gure bauzu, zu eto izan. Ni baduzu, zu ez behar izan eta herri honetara, eta ez herri hau euskal duena. Baina badari gen bana, igual ez ekon dena. Eta horiek hori ez dut egiten, egiten dute. Azko egin faio hori holde, eh? Azko egin faio hori holde. Galdeko azkutan, eh? Euskal herri galdeko azkutan. Euskal herri galdeko azkutan. Euskal herri galdeko azkutan. Euskal herri galdeko azkutan. Gure esai gara duen dago. Gure esai gara barruen dago, beste. Ez zingo bada. Pertsonerki bai, baina herri lez ezin dugu aldatu, horrela.
Ni usted igual sea bailarengo eta igual biharrengo Errepublika garaixen da, zera, tamaseko estatu golpi baino lehenu ontzala, zera, euskerien berpisteko ba, mugimentu bat, Nafarro garaixen zera euskaroak, eta ni uste de elizeko jende bat, ba, pixkete, ba, ondo hortan zaudela, ez? Baina, bat, hemen esan den bezala, beti esan izan da, ba, Katalunian elitie, Katalan hizkuntz, oza, iztune izen dala, eta hemen ilitie, ba, beti juntala, azik hemen da, desde la Real Sociedad de Amigos de Basko Ikarra tal, baina neguriko elitea beti junta, ba, erderara, eta inkluso igual euskera mespretsatzea ez, eta hoxen artin, ba, unamuno behar. Boa, baina, jute oso ezberdin, ba, guitarrak dira, liberalak, ekarretako, burguesak, espainola, guztiz, petoketoak, eta asozia batko bat, amigos del país, oinatiarrak, ba, oso ezberdin da, gaiz, eta euskera zen zuten bere lantxoak eta historian, baina ez ziren horretarako sortu, sortu ziren, ba, zientzia lorrean aurrera egiteko, ba, nekazabitzan eta talez, esan eruren alorra hori, esan horretarako sortu, zin dozu, ez dira konparagarriak, eta gainera esan horretarako sortu. Bai sortu zen Euskaria eta horrelakoak, bai sortu zen Ordu Kampionen movimendu hori bai sortu zen horretarako. Ba, historian aurrera egiteko, euskaren aurrera egiteko, eta elektoral dizuten lan eta guzti horien lanak, hor daude, gainera gure berez erlaudunak dira. Horregatik ezin dute lan handirik egin. Euskaraz idatzita zizekiten, baina bai euskararen alde. Eta horren artean badauz batzuk ez ezagunagoak direna, idatzi zutenak euskaraz, zaila bat. Tomales, denguri gira autopatzuzte gure uste dira. Zaila bukatutzen dira horretu zare zolen jetzalixe, ezkerra gimatie, gure zare gurtzaratik. Eta gero, abisu bat, igandentan eruzuko garantzua erixi izangoa, eta huerriko amoizotan kalefira txiki bat egin dugu, bahan bilion gazte dure, garri baten gure zubiran otatzuna eta buru jarretzak egin zara garri hartan, bat uskete, omenak txiki bat egin dugu. Ez dira, bat.